Luther Blisseten Q novela euskaraz argitaratu du Gatazka kolektiboak. Novela kutuna da gatazkako kideentzat. Ekoizpen galduak sigilupean kaleratu dute liburua. 15 hizkuntzatara itzulia izan da novela, eta azkenik euskaraz irakurtzeko aukera izango dugu. Gatazkan hasi ginenean edo genukan euskara sustatzeko horrelako asmo bat, eta beti esaten genuen, pena bat da horren liburu ona urteak igarotzea eta oraindik ez edukitzea euskarazko ediziorik, ezta? Eta orduan justo zen hori aipatzea eta esaterako Bilbao Isu Doblerekin gertatu zitzaigun bezala, batean gure artera erori zen Lehen Natalaren zirriborro bat. Orduan esan genuen, hau kristona da, orduan justo nolabait bildu ginen egiteko gogoak, egiteko ekimenarekin, ez da, orduan horrekin esan genion aurrera segitzea erronkarekin, eta orduan berak zirriborroa prestatzen zuen, zirriborroa gauzatzen zuen artean, guk egin genuen beste guztia, ez da, alegia egileekin hitz egitea jakinaren gainean jartzeko, eta gero baita ere argitaletxearekin, eta horrela lortu egin dugu 3 urteren ondoren, azkenik euskara izatea kuren 15. hizkuntza. 1984an sortu zen Luther Blissett kolektiboa. Hainbat sortzaile eta intelektualek osatzen dute, baina nor da Luther Blissett? Luther Blissett bitxikeri bezala izena hartu egin zuten Asoziazione Calcio Milanoko futbolari jamaikar baten izenean, denboraldi bat bakarra egon zela, eta orduan horren kutsua utzi zuen, horren txarra omen zelako, bere izena hartu egin zuten, uste zutelako ez duela zer esango, are gehiago, urte batzu geroago galditu zuten Luther Blissett berari bazekien egile batzu zeudela bere izena hartu zutela eta flipatu zuen. Orduan egon ziren esandakoa, egile hau eta gero beste pertsona gehiago, ezker mugimendukoak edo, zetoztela okupazio mugimendutatik, irrati libertatik edo, eta orduan egin zituzten horrelako ekintza deigarriak edo, eta baita ere manifestuak eta baita ere liburu faltsuak publikatu zituzten, eta orduan horrekin 80. hamarkadaren erdialde amaieran zehar, izena ezagutuz joan zen, azkenik leku argitaratu zen artean hori izan zen punturik gorena, eta baita izan zen bera maiera, eta nolabait zuten Luther Blissetten izena ligatu nahi soilik kuren markara, eta azken finean marka komertzial baten modura geratzea, orduan erabaki egin zen nolabait Luther Blissetten izena desagerraraztea, eta esaterako egile hauek egin zuten izan zen nolabait beren gogoetekin jarraitzeko filosofiari helduz Bumin izena hartzea. Anedota modura esango dut, Italian izan nintzela 2003an edo, nire lehenengo liburua italieraz argitaratu zenean, eta taldekoak egon ziren publiko aurrean hitz egiten. Eta uste dut izan zela lehenengo momentua euskal literaturarentzat amestu nuena alako leku bat, ezta? Hautzenea bezalakoa leku bat, non irakurleak eta idazleak jesarrita dauden, hemen gagozan moduan txosnak zeuden, presan. Onda Deurto irratiak egina zuen, etorriak ziren Bilbora jaietara, eta hango euren jaialdian, irratiaren jaialdian, lekuen izenak txosnak ziren. Eta ni geratu nintzen, baina hau nondik dator. Eta han ezagutu nituen, baina orduan enuen liburu irakurri, orduan aldatuak ziren Txinar izen honetara. Bumin. Eta han egon ziren, eta jende piloa zegoen han irakurten, masa fenomenoa zen, nik enuen ezagutzen. Q novelak kontraerreforma historikoak azaltzen ditu. 16. mendean girotutako novela historikoa da. Nolabait 16. mendean gertatzen den horrelako matxinada deiarraldia, ezta? Nolabait sortzen da Martin Luterok nolabait erromatar hierarkiarekiko haustura egiten duenean, ikusten duelako indulgentziak eta beste hainbat gauzek egiten dutela dela azken finean herria menpeko ustea, baina era berean nolabait tartean geratzen da, ezta? Eta azken finean berak egiten duena da, azken finean da hierarkia bat ordezkatu, berak eta printze alemaniarrek
ordezkaturiko beste hierarkia berri bategatik, eta orduan horri nolabait iraintzen du garaiko nekazari eta beste herri lauko herritarazko, eta orduan nolabait matxinak pizten hasten dira, eta esaterako badago nekazalgudak piztu egiten dituen 12 puntuetako programa, zeinak azken finean hiru erakurtzen duzun, eta ez uste hartzen duzu, eta nolabait ikusten duzu nola orain dela 500 urte egin zela horrelako programa benetan iraultzaile bat, zeina naiz eta igual jainkoaren hitza erabilita, baina hori baita ere Juantxok esan duen bezala, garaiak dira, eta guk orain igual ez dugu aipatzen, baina badauka horrelako hizkuntza antzekoa, bere jainkoaren hitzaren izenean eskatzen zuten feudalismoaren eta sortzen hartzen kapitalismoaren abolizioa. Eta orduan nolabait hori da liburuak garatzen duena, 30 urtetako historia, nahaztuta nolabait horrelako misterio eta espioitza eleberri batekin. Askatasunaz diardu liburu honek, eta askatasunaren beharraz eta matxinadaz. Ze Biblia alemanera itzultzea matxinada izan zen, Luteroren matxinada, eta gero anabatismoa, eta guzti hori erlijio jantzita etorri zen guzti hura sakon-sakonean gizarte matxinadak izan ziren. Eta liburuan hori modu zoragarrian ikusten da. Garaia ezagutzen duenak, 16. mendea, behar sakonago sartu, ulertu aldu liburua. Azalean, novela poliziakoa edo thrillerra edo misteriozko novela bada, espioi novela bada azalean, baina sakonean saiakera ere bada, Karik esan duen moduan, eta gainera, ez naiz galduko esaten dudan moduan, garai ezagututa, nik ezagutzen dudan moduan behintzat trilogia hori idazteko harrigarria da zeintzu diren pertsonaien erretratuak eta interes politikoak eta Novela historikoa da, abenturaz betea, egitura aipagarriarekin. Egiten duena da interesgarri da, egiten duela horrelako egitura bat, engantzatzen zaituela hasieratik bukaerara. Ez da, ni esan nuk esaterako txantzetan esan dut lehen, eta baina baita ere serioski izaten dut, ni zain nagoela pelikulan jartzea, trilogia batetan banatu beharko dute, baina orduan horrek esan nahi duena da, nolabait egin dutela historia guztiz erakargarri egitea, ez da, eta azken finean egin dutena da, pertsone bakarra erabili beharrean, pertsonai ugari ezberdin erabiltzea, eta hori baita ere dela Luther Bilseten gakoa, azken finean anonimotasunarekin aldarrikatzea guztio garela iraultzaren parte eta guztio garela protagonista. Eta orduan nolabait hori egiten du baita ere aldi berean egitea horrelako tirabira nolabait narratzailearen artean, eta gero baita ere bere alter ego den Q espioi, Inquisizioko espioia, vamos. Luther Bilset proiektua gaur egun Jumin izenarekin jarraitzen du Italian. Oihartzun handia dituzte euren ekintzak. Bilboko gatazka kolektiboak ez du zehaztu nork itzuli duen. Nordaki izeneko batek euskeratu duela jartzen du liburuan. Edizio hau ez dela profesionalaz, eta azken finean ez itzultzailea, ez da geu ere ez gara horretan diharduten, eta hori baita ere batzuek dagoeneko esan diguten nabaritu egin dela, baina oraingoz hori da dagoena, eta neuk ere esaterako batzuetan esan dut, nik nahiago dela aukeratu behar badut euskarazko bertsio makal bat, eta ez egotaren artean nahiago euskarazko bertsio makal edukitzea, ez da. Jumin kolektiboaren filosofiarekin jarraituz, liburua DDT gatazka webgunean eskuragarri dago. Azken finean, guk errespetatu nahi izan dugu beraien Kratiko azken finean nolabait da lizentzia ematen dutenetako bat, ordan copyleft filosofia hori, eta orduan liburua alde batetik kopiatu daiteke bere osotasunean edo partzialki edo zertarako asmo komertzialik ez duen artean,
eta gero baita ere eraberean deskargatu egin daiteke. Guztiz doan, gure web horrian, ddtgatazka.comen, egileen web horrian zeina baita ere gomendatzen dugun bizitatzez eta oso interesgarria da, boominfoundation.com, eta gero azkenik nire blog pertsonalean ere aukera dago lotura baten bitartez deskargatzeko abainguardia.wordpress.com, baina baita ere eraberean esandakoa, liburua erosi ezin duenak eta baita ere ikusmena galdu nahi ez duenak monitorean 600 orrialdi irakurtzen, gogoratu bezala biblioliburu tegietan ere eskatzeko aukera eta eskubidea duela.